Unai eta Igor. Bueno, Unai Madrilko polizia buru xelebre xamar bat izango da. Madrilgo polizia buru xelebre xamar bat. Eta bere menpeko beste xelebre bat hartu du eta agindu eman dio. Zoaz Durangora eta espiatu zazu alduzun dana. Zer, eta alduzun dana, Urkiolatik bera, Bailara, Herria, Plateruena, eta, bueno, espiatu du eta txostena ematera joa bere nagusiei. Txosten zehatzarekin banator nagusi, mendi tontor ederrak zenbait etxe itxusi, gero bi bertsolari nola erakutsi, baina akelarrerik enuen ikusi. Baina akelarrerik enuen ikusi. Nik bidali zintudan probintzietara, Urkiola jetxi eta bertan zeunden jada, ta zu ibili zara ona eta ara. Zuetzara espia bat, turista bat zara. Zuetzara espia bat, turista bat zara. Anginen eun polizi ta eun polizi gai, ditxosozko prentsaurre hori noiz hasi zai, baina Plateruenan lenguzu zein anai. Gu asko ginen baina beraiek ere bai, gu asko ginen baina beraiek ere bai. Ta horregatik kikildu egin zinen klaro, ez ikusia izan albada nahiago, matadero diarka ministrota ago, hainbeste matadero ta odola non dago, hainbeste matadero ta odola non dago. Nik uste dut Madrilen gabiltzala bero, baina han ez dute alakoik espero, hor gabiltz akelarre eta matadero. Uste dut gabiltzala nahiko majadero, uste dut gabiltzala nahiko majadero. Amonaren bat zaindu hobeda zuretzat, zerbitzu honik ez duzu Espainiarentzat, denak zuria ikusten zu kontatzen beltzak, interekonomia hor daukagu behintzat, interekonomia hor daukagu behintzat.